Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean guztioi eta ongi etorriak Xaloa Telebistara. Egunez egun Irun herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur Uztailako 31 dugu. Astelena, arratsaldean zure ere aina. Arratsaldean arraitz. Zer moduz pasa duzu asteburua? Ondo, lasai. Ongi. Bai. Zu? Ba baita ere, ustutan zumaten dela hotxan, ez? Oso gustara ibili naizela. Bueno, egia esan atortxun, ba, primeran pasa genuen asteburuan, jende pila egonda. Eta, ba, oso gustara. Giro polita. Hori da. Oso girona. Zer dugu gorko? Elkarrizketen tartean. Ba, Oskia Ugarte dugu hemen, Uharteko zentruaren zuzendaria dena, eta ze ekintzak dauden uda honetan, eta baita udazkenean pixkatxo bat ere azalduko digu. Osongi. Eta bestalde batetik gaurkoan Maite Ziganda izanen dugu, sei elkarteko kolaboratzailea. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1908 urtean, Titanic, Olympic eta Britannic itsasontziak eraikitzeko kontratuak sinatu ziren Belfasten. Dokumentuan Titanic ontziak 267 metroko luzera, 28 metroko zabalera eta 30 metroko altura izango zuela eta 7,5 milioi kostatuko zuela jartzen zuen. 2008 urtean Estatu Batuetan NASAk Marte planetan ura dagoela baieztatu zuen. Aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin. Diario Navarra egunkariari dagokionez, gaurkoan hauxe dio lerroburu nagusiak, Gareseko etxebizitza bateko leherketak hildako bat eta 30 zauritu baino gehiago utzi ditu, horietako zauritu bat larri. Etxearen jabea da hildakoa eta nahita eragin zuen leherketa dela adierazi du Guardia Zibilak. Eta hortxe argazki bietan ikusi dezakegu Gareseko etxebizitza hori. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, istiluak Venezuelan asanblada berriaren bozkaketan eta bukatzeko kirol kontuak Osasuna Boltainan dago. Diario Notizia segunkariarekin aurrera eginez, lerroburu nagusiak gaurkoan hauxe dio baita ere Gareseko istripuaren inguruan argazki handi batez lagunduta, gizon batek bere buruaz beste egin du Garesen eta 13 zauritu eragin ditu bat oso larri. Guardia Zibilak esan du nahita eragin zuela leherketa. Bukatzeko albiste gehiago, Sánchez eta Díaz aurrez aurre lurraldetasuna modeluagatik, bestalde kirol kontuak Bazan Nafartarra munduko junior eskubaloi txapelduna izan da. Eta amaitzeko Osasunaren kontuak, Osasuna Kolabide eta Aitor Buñueli berritzeko eskaintza egin die. Bestelako kontuak gara egunkarian, lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, presoak etxere ekartzeko konpromezuarekin bukatu da atortxu. Auzolana, ilusia eta konpromezua atortxurrokeko osagairik nagusienak. Gaurkoan argazkiko protagonista Venezuela dugu, Venezuela bozkak eta hautetsontziak versus martxak eta konfrontazioa. Eta hortxe atzoko irudi bat ikusi dezakegu. Bukatzeko inmigrante gehiago izan arren, lan baimenak gutxitu dira. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, hiru albiste nabarmenduko ditugu, Aitor Agirre Zabal, atortxuko komunikazio arduradunaren adierazpenak ditugu, preso guztiak etxera, eskaera ozena izan da atortxurroken. Iruña ezagutzeko bisita gidatuak ere martxan dira, eta bukatzeko Koi Susiko borroka, langileon autodefentsa sarearen garaipena Iruñean. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur, abuztuaren bira arte, 23an Madrilgo Akuopolisa bizitatzeko inskripzio epea irekita egonen da. Burlatako gaztelekua antolatzen du, 25 € balio du,
burlatan erroldatuak daudenentzat eta 40 ez daudenentzat. Abuztuaren 7an hasiko diren umentzako zirku, musika eta dantza tailerretara apuntatzeko IPEA ireki da. 6 eta 12 urteko aurrentzat dira, goizean izanen dira eta inskripzioa campamentoscajarural.com webgunean bidez egiten da, prezioa 50 €. Abuztuaren 18 arte, Sanferminetako kartelen lehiaketan parte hartu izan duten 24 kartel ikusteko aukera izanen da, Condestable jauregian. Irailak 3 arte, Iruñako baluarteak ezagutzeko bisita gidatuak eginen dira egunero arratsaldeko 6:30. Sarrerak 40 €, baina 10 urte baino gutxiagoko umeentzako doainik. Abuztuako 31 arte, udako zinema ziklo batez disfrutatzeko aukera izanen da, Golem Yamaguchi zinemetan, sarrera 5 €. Abuztuaren 18 arte, astelenetik ostiralera, 9 arte, bestetan emakumeen paper aztertzen duen erakusketa egonen da. Horiek izan dira gaur egin ditzakegun ekitaldiak eta jarri dezagun aste honetako agendarekin. Aste artean, abuztuaren 1an, Burlatako udaletxeak Girgillaoko astronomia behatokia bizitatzeko hoteraldia antolatzen du. Sarrera 5 €. Abuztuan zehar, Etxabakoitzeko parkean pelikulak ikusteko aukera egonen da. Bihar, Albin y las ardillas. Lantegi zarra ezagutzeko bisita gidatuak eskaintzen dira abuztuaren 30 arte. Ordutegia asteazken guztiak 11:00 eta igande guztiak 10:30. Aldez aurretik erreserbatu behar da eta doako sarrera dauka. Asteazkenean Rockstars musika taldearen kontzertua egonen da Iruñako Zaldi Txuriaren txokoan, arratsaldeko 8:00. Abuztuaren 3-23 arte musika, dantza, zirku eta antzerki jaialdi batez disfrutatzeko aukera izanen da Iruñeako Zitadelan. Asteazkenean Burlatako Blues jaialdiaren 11. edizioa hasiko da Searching for Sugarman pelikula eskainiz. Abuztuaren 13 arte iraungo du eta doako sarrera dauka. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Uztaiak 31 dugu gaurkoan astelena, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñarrian. Iruñarekin hasteko Gaztediaren Etxak 30 ikastaro eta 14 informatika lantegi proposatzen ditu datorren udazkenerako. Abuztuaren batetik aurrera eman daiteke izena, lantegiak doakoak dira eta ikastaroen prezioak 10, kakotx 80 eta 45 € artean daude. Abuztuaren batean asteartearekin martxan jarriko da berriz ere aparkatzeko alde urdina delakoa. Eta bestalde zinema gauak izanen dira Etxebakoitzeko parkean, marrazki bizidunak ikusteko aukera izanen da, bihartik aurrera lehen hitzordua izanen da gaueko 10:00. Eta Zibibo sareak hainbat ekimen izanen ditu datorren astetik aurrera, Arga ibaian arrantza ikastaro bat eta Plaza Ola zubian lehiaketa bat. Aurrera egin dezagun astelenero egiten dugun moduan, antxoain aldera lehenik eta behin. Deialdiak eta kontratazioi dagokionez, 4 lanpostu desberdinetarako deialdia egin dute Antxoaingo udalean. Eta Aranguruneko Ibarraldera joanen gara oraingoan. Irulegiko gazteluan indusketa arkeologikoa bisita gidatuak eta auzolana eginen dute uda honetan zahar berritze lanak irailaren 11-tik 29-ra izanen dira, auzolan egunak irailak 16, 23 eta 30-ean eta ate ireki jardunaldi eta ekitaldi kulturala irailaren 30-ean. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera, udako denboraldia dela eta uztailaren 16-tik irailaren 3 arte, aldi baterako aparkatzen murriztuko eremua aldi batez bertan bera geldituko da. Eta ikastaro eta tailerren udal egitarauari dagokionez, kirola, kultura, IKT, telezentro eta berdintasuna, xehetasun guztiak udalgo orrialdean dituzue. Eta euskara ikastaroak egiteko Barainengo herritarrei diru laguntzak emateko deialdia atera dute,
eskaerakoa ze bulegoan aurkeztuko dira urriaren bitik azaroaren 10 arte. Udalerrietako albisteak alde batera utzita aurrera egin dezagun eguraldiarekin. Gaurkoan uztailako 31 hodeiekin hasi da eguna orokorrean Nafarroa osoan. Arratsaldean zerua oskarbi gelditzen joango da, naiz eta ekialdean zaparrada trumoitzuren bat emateko posibilitateak dauden. Ipar ekialdeko haize ahulbizia ibiliko da eta temperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruñe aldean hodei gutxiko arratsaldea izango da gaurkoa. Ipar ekialdeko haize ahula ibiliko da, tarte biziekin eta 31-16 gradu arteko balioa emango da. Baztanen ere hodeiak desagertzen joango dira arratsalde gau partean. Ipar ekialderantz joko duen haizea ibiliko da, tarteka bizia izango dena eta 22 graduko maksimak eta 15 graduko minimak izango dira. Bihar Iruña aldean giro hodeitsuarekin hasiko da eguna. Arratsaldean ostarteak zabaltzen joango dira eta zaparrada trumoitzuren bat eman daiteke. Ipar ekialdeko haize ahulbizia ibiliko da eta temperatura ez du aldaketa nabarmenik izango. Baztanen bihar hodeiak izango dira lehenen gorduetan, baina eguna aurrera egin ahala gutxituz joango dira. Euri txikia edo zirimiria egingo du eta baliteke arratsaldean zaparrada trumoitzuren bat botatzea. Iparrerantz joko duen haize ahulbizia ibiliko da eta temperatura maksimoak zertxobait jaitsiko dira. Eta magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita elkarrizketekin aurrera eginen dugu. Gaurkoan zer dugu, uste dute museo kontuak ez ditugula lehenik eta behin. Bai, Euskiago Garte dugu hemen, Guarte Zentru, Arte Garaikiderako Zentruaren zuzendaria, eta zen olako ekitaldiak dauden azalduko du uda honetan eta pixkatxo bat ere udazkenean. Oso, no, beraz, proposamen bat badugu ez, udan oporretara joaten ez bagara edo, eta mendik gelditzen badin bagara, hor gertu daukagun leku bat, interesgarria. Hori da, bai. Oso, eta beste alde batetik gaurkoan Maite Ziganda izanen dugu sei elkarteko kolaboratzailea.